Denbora asko pasa da paleolitoan lurralde hauetan bizi ziren gizakiak ez daudenetik. Hala ere, utzi dizkiguten aztarna arkeologikoen bidez, haien bizimodua eta nola pentsatzen zuten ulertu dezakegu. Egun haietan, neandertalak amildegi hauetara etortzen ziren haientzat oso garrantzitsua zen lehen gai baten bila: zuharria. Egiten zituzten tresna asko egurrezkoak zein hezurrezkoak ziren. Hori dela eta, askok ez dute iraun gaur egunera arte. Zuharriaz egin zituztenek, ordea, bai. Tresna hauei esker, haien bizimodua eta kultura nolakoak ziren jakiteaz gain, euren portaera kognitiboari buruzko informazioa ere lortu dezakegu. Gure garunak bi hemisferio ditu, bata eskumaldean eta bestea eskerraldean. Hemisferio bakoitzak garun funtzio ezberdinak burutzen ditu, era asimetrikoan jokatuz. Asimetria horiek gure portaeran esku lateralitate moduan islatzen dira. Hau da, ekintza bat egiterakoan esku bakoitzari rol ezberdina emateko gaitasunean. Horregatik, gutako bakoitzak ezkerti ala eskuin bezala ikusten dugu gure burua, nagusi bezala erabiltzen dugun eskuaren arabera. Gaur egun, munduan 190 eskuin eta 110 eskerti daude gutxi gorabehera. Baina, zein zen eskertien proportzioa neandertalen artean eta nola jakin dezakegu? Idazten dugunean esku batekin boligrafoa eusten dugu eta bestearekin papera. Gauza bera gertatzen da taila litikoarekin. Esku batek nukleoa eusten du, hau da, joko dugun arroka zatia, eta beste eskuarekin nukleoa kolpeatuko duen mailua erabiltzen da. Prozesu honetan, printzak deitzen diren zuharrizko hainbat zatitxoak sortzen dira. Printza bat ateratzeko, nukleoaren puntu zehatz bat jo beharko dugu, baina eskerti batek eta eskuin batek ez dute modu berean egingo, kontrako norabidean baizik. Kolpe honen ondorioz, batzuetan, zuharrizko zatietan ikusi ditzakegun arrakala txiki batzuk sortzen dira. Haustura hauek nukleoa nondik jo duten adierazten dute, eta datu honekin jakin dezakegu kolpea zein eskurekin eman den. Aztarnategi batean agertzen diren printza guztiak ikertu behar ditugu paleolitoko populazio bateko eskerti eta eskuinen kopurua jakiteko. Horretarako, printzei argazkiak ateratzen dizkiegu eta arrakala hauen norabidea neurtzen dugu. Ikerketa hauei esker, neandertalen artean eskuinak nagusi zirela jakin dugu, eta garuna lateralizatua zutela. Datu hauek neandertalen pentsamendura hurbildu gaituzte, eta balio digute ulertzeko gure burmuinak ez zirela hain ezberdinak. Behintzat, garun asimetriei dagokionez.